Pues el Gobierno de España va a traer a esta Cámara una ley para garantizar que todas las mujeres que quieran interrumpir voluntariamente su embarazo puedan hacerlo y puedan hacerlo con seguridad y en centros públicos, señorías. Espainiako gobernuak ospitale publiko guztietan abortatzeko eskubidea bermatu nahi du. Eta gurasoen baimenik gabe haurdunaldia eteteko adina 16 urtera murriztu. Horrez gain, hilekoaren min handiengatik 3 eguneko baja hartzeko aukera eta emakumeen higiene produktuei beza kendu nahi die Madrilgo gobernuak. Maiatzaren 12an aurreratu zuten lege proiektuan jasotzen diren neurriak eta asteartean zirriborroa Espainiako ministroen kontseilura eramango dute. Egoera horrela 11 telebista kalera atera da. Zer uste dute herritarrek? Abortuaren adina 16 urtera murriztea edota hilekoaren min handiengatik 3 eguneko baja hartu ahal izatea? Hau da jaso duguna. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe ume bat izate baino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai uste eta 16 urtekin ja kontzientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztetze oraindik eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, bueno, espero dut. Y todo me parece estupendo, hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados, nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakiz zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dut. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dut, nire inguruan kostatuko da gehiago, ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balirakiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortua eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan, azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Montero ministrak adierazi duenez, azkenean itxita dute akordioa PSOEren alde horrekin, gogoratu beharra dago, ikamika batzuk egon zirela gobernuaren barruan, batez ere periodoaren inguruko bajen inguruan eta bar, eta azkenean badirudi hori arazo horiek gainditu dituztela. Egia da, gaur Montero ministrak lege horrek barne zeukan neurrietako bat, azkenean kanpoan geldituko dela esan du hain zuzen ere, higiene edo emakumeen higienearen inguruko produktuen bezaren desagerpen hori azkenean ez du lortu. Berdintasun ministroak, berak esan duenez, ogasun ministrak, hain zuzen ere María Jesús Montero, ez duelako onartu neurri hau ez. Nik uste
egia dela neurri hau oso garrantzitsua zela eta feminismoaren mugimendutik, eta ez bakarrik feminismoaren mugimendutik, baizik eta beste mugimenduetatik bezau kentzeko eskaerak behin eta berriro egin dira, eta azkenean hau ez da lortu, baina bai bajen inguruko akordio hori eta baita ere abortuaren inguruko neurria. Eta ez naiz asko luzatuko, izan ere gauzek bere baitan asko diote batzutan. Entzun, ikusi. Ez omen dute beldurrik, ez. Pekatari gizara joak, gu geu, zenbat garen, pekatariak nortzuk diren, geroz eta zalantza gehiago dauzkat, Y tengo que deciros que gracias a que venimos hemos podido rescatar a más de 1000 bebés. Nadie nos va a impedir rezar. Entzun duzue? Bizia salbatu dietela 1000 haur txiki baina gehiago hori. Hau delitua, hauxe bera da, Así que gracias, Irene. Somos más y seremos más todavía la próxima vez. Ni tú ni nadie nos impedirá rezar. ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva España católica! ¡Viva! Epa! Viva España católica! Eta viva Cristo Rei. Galdetu ditu namonei, bizirik baldin baditu zuen oraindik edo bestela googleatu eta jarri rekete hitza, ea zer ateratzen zaizuen. Esaldiak nahiko antzerakoak, kasualitatea izango ote da. Puerta del cielo, estrella de la mañana, salud de los enfermos. Hor jartzen zuen, doako zerbitzua, ekografia egiteko. Kalean gelditu behar da, ustez aurdun dagoen emakumea ekografia egiteko eta esateko ez dezala eten bere biziagatik eta etorkizunean egon ziteken beste batengatik kalean jarretako furgoneta batean. Nik honi baiketa deitzen diot besteak beste, hau nik, Galdetu diezagukegu epaile bati, interpretazioak oso interesgarriak izango lirateke, ziur. Refugio de los pecadores. Una denominación. Virgen digna de alabanza. Virgen poderosa. Eta alaxe diote, errezatzea, errezua ez dela delitua, aizue. Fedean noiztik da delitu ba. Gauza da, baten aurka jazartzea eta are gehiago berari dagokion eskubide bat oztopatzen jartzea. Imaginatzen duzue, Anoetako estadioan jende hau bera esanez beltzak ezin dutela Anoetan sartu? Imaginatzen duzue? Santa María, Santa Madre de Dios. Eta bideo honetan, sare sozialetako ikerketa honen hasiera besterik ez da hau, izan ere oso toki interesgarrietara ari gara iristen. Ez dutela beldurrik eta horretan segituko dutela espetxera eramaten badituzte ere. Hau ez da ez edonolako apostua, Gauza da honen atzen zein ote dagoen, goazen ikertzen hastera. Eta egoera honetan, gure ikerketaren lehen urratsa, lehen geltokia Txiolandian, Twitterren egin dugu, eta bide horretan lankide eskatuko dietea zer gehiago daukagun erakusteko. Hortxe ikusten duzue, abortorioak dira askabidekoak eta hortxe argi eta garbi, Viva Cristo Rei. Lehen aipatu dizuet oso eslogan ezaguna dela besteak beste Espainian, peninsulan, Espainiako estatuan, milaka eta milaka lagunen heriotza ekarri zuen lelo bat delako. Askorentzat lehen aldiko kontuak dira, baina
Eske asko ez ditugu berreskuratu, oraindik ere asko dira lurpean segitzen dutenak, baina hauek oso kezkatuta daude, astean behin haurdunaldia bere lege, baimen, arau eta baldintza guztiak beteta haurdunaldia etetera joazen, emakumeak aldiz bai. Hori bada kezka iturri eta estatu arazoa. Zergatik ote da estatu arazoa? Eta bide horretan aipatu nahi dizueguna da, Txiolandian badagoela zer kontatu gehiago. Eta Txiolandian gauden honetan, erakutsi nahi dizuegu aditu kuadrilla bat badagoela. Eta aditu hauek hemen ikusten duzue bat, hau honezkero Donostian egin ezen prozesioko irudietako bat da, eta hemen ageri da gizon bakar bat, hau ere, Biba Kristo Rei izenpetuta ondo idatzita daraman, esango duzue, baina zein da gizarajo hori? Gizarajo hori norden ez da garrantzitsuena, baizik eta nork idazten duen Txio, eta Txio hau zein idazten ari den ikertzen hasi garenean, jabetu gara badaudela erakundein bat abokatu katolikoak, bestelako erakunde katolikoak, eta hauek analistak dira. Analista eta enpresariak, gauza bitxia, interesgarria, enpresariak, analistak, politikariak eta txiolariak. Hauek izan direlako besteak beste, zer esaten zuen enpresari honek, kukerella abizena daraman enpresari honek. Persona bakar bat zegoela, Donostiako hartzai honean, Gipuzkoako apaiz baten erruz. Apaiz koldar baten erruz etzela bertaratu Gipuzkoako komunitate katolikoko ordezkaririk. Eta ari honetatik tiraka segitzea erabaki dugu, eta gaurko ikerketaren zatia izango da kukerella hau zein letxez den. Kukerella honen ikerketan segita, ara nora iritsi gaden, benetan hau interesgarria dela eta espero dugu gaur txapak gehiagirik ez ematea kukerella jaunarekin. Nueva conexión aquí en Periodista Digital. Es un placer poder hablar sobre lo que ha pasado en el Capitolio con la persona que nos ha mantenido informado durante todos estos meses en su cuenta de Twitter. Hablo del empresario Marcial Cuquerella, la persona de referencia para nosotros a la que hemos tenido que recurrir, visto que los medios, tanto escritos como las televisiones, estaban vendidas a un único postor. Eta esango duzue, atorrari burua juntzaio, zaria, Kapitolioa zizketan. Ez, hau benetan interesgarria da, Ameriketako estatu batuetan abortu eskubidearen gainbehera halako mugimenduekin batera datorrelako. Argi, hau edenak rekonkistara datu zela, ez pentsa Macarena Olona kasualitatez aurkeztu dutenik Al-Andaluzen. Argi, hau mundu mailako kontu bat delako. Eta esango duzue, Marcial Cuquerella honek zer dauka esateko Kapitolioari buruz. Zein da gizon hau? Aizue, Periodista Digital bezalako edabide neutro eta praktiko, osasuntxuetan ageri den heinean, entzun, Kapitolioko inbasioari buruz egiten duen irakurketa benetan oso argigarria delako. Hemos comprado y además hemos caído mucho en ese error. El relato de que la persona encarna los valores y que la persona al final, al encarnar los valores dependen de la persona. No sé si me explico. Si tú dices, Trump encarna unos valores concretos que son el antiglobalismo, el antifeminismo, el mundo pro vida, el mundo de la libertad de comercio, el anti-agenda globalista, el anti-2030, el anti-agenda 2030, cuando cae Trump, cae todo eso. Bueno, ez naiz gaiztu izango egia da, boxekoa da. Sartu Twitter kontuan eta ikusiko duzue askabideko aipamena egiten zuen gizarajo horren argazkia jarrita eta Gipuzkoako apaiz koldarren aipamenaren azpikoan Macarena Olonaren promozio kanpainatxo bat zeukan. Baina tortura txiki honekin bukatzeko Cuquerella pixka bat gehiago merezi du, honek merezi du. El equidistantismo, el liberalismo melifluo que impera determinados discursos políticos, ahora mismo lo que están es asustados porque dicen, Trump ha caído, han caído mis valores. No, tío, no, al revés, todo lo contrario. Trump ha caído
que efectivamente ha caído, luego ya veremos si resurge, pero ha caído, pero los valores siguen ahí. Y lo que tú tienes que hacer y la obligación que tú tienes ahora mismo es defender los valores que hasta ahora encarnaba esta persona, porque has dejado engañarte, has identificado, has seguido el discurso político de la izquierda de decir que esta persona encarnaba esos valores. Baina orduan esango duzu da. Bueno, baina orduan zer? Ez bata ez beste, Espainian kopla antzekoa ez zaizu ezaguna egiten. Gu ez gana ez alderdi sozialista, ez alderdi popularra, gu zeintzuk gera, zenbat gera. No, bueno, fenomenal. Trump, nunca pongas tus esperanzas en una persona que se te pueda morir, como decía San Francisco de Borja, ¿no? No pongas tus esperanzas y tus valores y tus convicciones políticas en una persona, porque eso es el redentismo, porque al final de ahí surgen las dictaduras y de ahí surge el enaltecimiento de determinadas personalidades en vez de determinados valores, ¿no? Dalako 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko, emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumeak gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista. Eta pentsatuko duzue, hau bai albistean, naroa serio izketan, nik ere gauza bera pentsatu nuen. Baina izuek gauza badago puntu batean ez dakizula ondondik heldu, baina bestetik eskatzekoa bada. Eta honekin gaurkoz bukatuko dut. Mezu garrantzitsua honek jarraipena izango duera. Ze uste duzu, kukereilarekin hasita bukatu, gehiago badaude. Baina El Toro Telebisioni datorren astean helduko diogu. Gaur, azken mezu bat. Aborto eskubidea ez da aitortutako eskubide bat, salbuespen bat da. Eta salbuespen horren baitan, segun zein dagoen gobernuan, segun zein dagoen gorenean, segun zein dagoen nun-an, konstituzioak aitortzen ez digun bitartean, ez gaude behar bezala babestuta. Eta babestuta edo oinarri juridiko nekori gabe bizi garen garaiotan, zerbitzu publikoak ez dira izango osasun etxe publikoetan, bestelako osasun etxeetan izango dira, eta zein erreza den halako osasun etxe edo klinikak erasotzea kasu honetan. Ez ahaztu baina, zerbitzu publiko bati buruz ari garela. Ez ahaztu, hau oso garrantzitsua izango delako emakumeok haurdunaldia eteteko eskubidea bermatu dezagun. Batez ere publikoki, izan ere kaltea handiena gutxien dutenek izaten dutelako, ze uste duzuen. Aberatsek ez dutela abortatzena da. Urtero maiatzaren 12an erizainen eguna ospatzen da, eta aurten Arabako erizainen elkargoak pausoz pauso zure osasunagatik ibilaldia antolatu du herritar guztiei zuzenduta dagoena, eta Foru Plazatik abiatu dena. Gure asmoa da ez bakarrik erizainak egon, baizik eta herritarrek, ezta? Orduan, Foru Plazatik irtengo da, eta gero, erdiritik joango da, eta gero, Florida, zendatik Arbeteraino, eta gero buelta berriro Foru Plazaraino. 8 kilometroko ibilaldi honek erizainen lana eta kolektiboa hobeto ezagutzeko aukera eman du. Honekin nahi dugu erakustea gizarteari, ez bakarrik ez gaudela ospitaletan eta osasun zentroetan. Baizik eta gaude kalean erakusteko gu funtzio garrantzitsua daukagula. Pandemia oso aldi gogorra izan da erizainentzat eta Arabako erizainen elkargotik argi daukate zein den haien zeregin garrantzitsuena. Erizainen paper nagusiena izan da
jendearen ondoan egotea. Ze denok dakigu ospitaletan jendea bakarrik egon behar izan dela, eta gure printzipal lana da zainketa eta pazienteen ondoan egotea. Pausoz pauso, zure osasunagatik ibilaldia ez ezik datorren maiatzaren 20an bisturia eta pintzela artea eta medikuntza hitzaldia eskainiko da Europa jauregian, azken urtean erretiro hartu duten langileei omenaldia egiteko. Gipuzkoako errausketaren aurkako mugimenduak antolatuta, hainbat lagun bildu dira asteburuan Donostiako erraustegiaren jardunaren inguruan dagoen isiltasuna salatzeko. Oinezko martxan mobilizatu dira Zubietan eraikitako instalazioraino agintariek egia kontatzen ez dutela azpimarratuz. Goizeko 11etan Lasarte Oriatik martxa abiatu aurretik Elektropapo Usurbilgo musikariek giroa alaitzu zuten eta jarraian erraustegiran zekin zieten oinezko martxari. Agintari esigituz geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran ere. Antolatzaileen artean ziren Donostia bizirik, Eguzki, Greenpeace eta ekologistak martxan taldeak. Errausketaren aurkako mugimenduko kide batek adierazi zuen informazioa ezkutatzen ari direla. Azpimarratu zuen plantaren matxura eta geldialdien berri ez direla ematen ari. Hain justu pasaden astean aitortu zuen Gipuzkoako hondakinen kudeaketak apirilaren 26an matxura bat izan zuela erraustegiak, eta honekin 3. aldia da erabili ezin gelditzen dela transformadore nagusia. Bestalde hondakinen politika ere kritikatu zuten asteburuan. Adieraziz tamalez erraustegiak ez duela konpondu hondakinen arazoa, eta aldi Zubietan eta inguruetan eguneroko ogia dela hondakinen errekuntzak eragiten duen kutsadura. Halaber salatu dute inguruko herrialdeetara eramaten ari direla erraustegiko zepak eta eskoriak. Eta gogorarazi zuten Donostian hondakine 142 baino ez dela gaika jasotzen, Europak ezarritako 150ko helburutik urrun. Abenduan 2 urte beteko dira martxan jarri zutenetik, 12 urteko prozesu baten ondoren. Proiektua aurkeztu zenetik inguruko herritarren artean haserrea eta kezka dira nagusi.